kaixo, gu gara Elkartenet Hezkuntza Elkartea. Elkartenet Hezkuntza Elkartea irabazi asmorik gabeko elkartea da, baina lanpostuak sortzeko asmoarekin sortuta. Hasierako helburua hezkuntza, elkarteak eta merkataritza suspertzeko proiektuak aurrera eramatea da, software librearen bidez diseinatutako tresnekin oinarrituta, eta horrez gain, eten digitalen aurka lan egiteko eta ekonomia zirkularreko dinamikak bultzatzeko. Gaur egun, elkartearen proiektu nagusiena Kimu Digitalak da. Kimu Digitalak da, aurre hezkuntzako bigarren zikloan eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloan IKTak sartzeko proposamena. Software librean garatutako aplikazioen bidez, baita ekonomia zirkularraren oinarritutako giza baloreak ere. Berrerabilera, ingurumenekiko errespetua. Aplikazio didaktiko guztien euskarria, Txiki Linux aurren sistema eragilea da. Jakin badakigu gure seme-alabek, gure ikasleek txikitatik eskuratzen dituztela baliabide digitalak, batzuetan 4 urtetik hasita. Telefonuak, tabletak. Lehenengo harremana familia eremuan gertatzen da, modu ludikoan eta batez ere gainbeheratze egokirik gabe eta ikastetxetan aldez aurreko prestakuntzarik jaso gabe. Gure helburua da lehenengo harremana eta prestakuntza eskola eremuan ematea eta gailu digitalak informazio eta ezagutza eskuratzeko modu gisa onartzea. Teknologiarako konpetentzia lehen hezkuntzako lehen ziklotik landuz, gailu digitalekin moldatzeko oinarrizko trebetasuna garatuko dituzte. Klik simplea, klik bikoitza, arrazoeta askatu, ezaguaren erabilera. Gainera gure ikasleei berrerabilpenaren kontzeptua irakasten diegu. Gure ordenagailuak esaten diegu ikasleei gure ordenagailuak ez direla zaharrak, txikiak direla, jantziak bezala, eta gure anai arrebe handiei txikiak geratzen zaizkien jantziak bezala, ordenagailu txiki hauek guretzat guztiz aproposak dira, gure neurrikoak direlako. Elkarteneten proiekturik nagusina, 5 eta 9 urte bitarteko ikaslei zerbitzua emateko ekipo informatikoak berrerabiltzeaz datza. Gaur egun, Txiki Linux sistema eragileak euskarazko hezkuntza softwaren bilduma bat eskaintzen du Eusko Jaurlaritzaren Heziberri 2020 planean deskribatutako gaitasunak lantzeko. Txiki Linux prestatuta dau, ikasgelan lan egin ahal izateko internetera konektatuta egon beharrik gabe. Guretzat sari hau 2019tik egiten ari garen lanaren aintzatespena izan da, bizi dugun osasun egoerak ekarri dugun guztiarekin. Eta urratz batetik jaso dugun laguntza funtsezko izan da guretzat, batez ere Arrobi ikastolaren lehen momentuko inplikazioagatik eta dinamizatzaileren orientazioagatik eta laguntzagatik. Beraz, eskerrik asko Xabi, Fernando eta Arrobi ikastola. Eta eskerrik asko bebai Lakaizari eman digun sariagatik.